uste, suerte bat dela Oian Eder bezalako espazio bat eukitzea Gasteizen. Iruditzen zaidalako kalitatezko eduki kulturala anitza eskaintzen duela. Adin guztietako jendeari zuzenduta, Gasteizko erdigunean, beraz jende gehienarentzat eskuragarri, eta gainera euskeraz. Etorri zan Oian Eder utzune bat betetzera, Gasteizen geneukan utzune bat, ez? Zegoen eskaintza bat euskaraz egindako lanak ikusteko eta entzuteko eta bar, baina gutxi ziren, ez? Eta gaur egun badakagu programazio bat urtean zehar. Bestetik nik parte hartu izan dut Gazte Zaurtegietan, 2 urtez, egon naiz bertan tailer batzuk ematen gazteei, eta niretzako hori baitere funtsezko lan bada, hiru punto batzen dituta direla gazteak, euskara eta sorkuntza. Nik uste dut Oian Ederrek ekarpen handia egin dela eta geroz eta zabalduagoa dagoela Gasteiz mailan. Alde batetik euskara bultzatzeko toki oso esanguratsua delako. Orduan, iruditzen zait, lortzen duela hurbiltzea gasteiztar guztiak gune batera, non interes konpartituak dauden. Bertsolarioi gustatzen zaigu plazaren kontzeptua, ez? Plaza bat, ez igual adiera tradiziozkoan. Plaza bat, jendea elkartzeko leku bat izango litzateke, ez? Eta iruditzen zait, Oian Eder bihurtu dela, azken bere ibilbideko bost urteetan, Gasteizen dagoen euskararen plaza bat, ez? Ekarpen anitzak izan direla uste dute, ikustu dut beharrezkoa zela da ikusten da gainera eman den erantzunean. Oian Eder bezalako proiektu bat Gasteizko euskal komunitateari hainbat eta hainbat zerbitzu edo emateko, ez. Iruditu zitzaidan fenomeno Oian Eder euskararen etxea sortzea, eta bestaldetik ere askotan baten naiz nire mintza laguntaldearekin. Nago mintza laguntalde batean, hemen gainera elkartonetan biltzen garela, Goiuri elkartean, eta aprobetzatzen dugu askotan Oian Ederren antolatzen diren gauzetan, zinera joan gara, beste gauza batzetara, eta oso egitasmo interesante iruditzen zait. Nire ustez Oian Eder euskararen etxeak euskaraz kulturalako espazio berri bat sortu du Gasteizen, dantza, musika, hitzaldiak, debateak eta bar, eta uste dut hori oso garrantzitsua dela gure hizkuntza bizi-bizia mantentzeko. Nolabait ere orain arte sakabanaturik egon diren hainbat kultur espresio edo eragile izan dute topaleku bat Oian Ederren, eta Oian Ederrek eman die espazio hori. Gasteizen euskara zer dagoen jakin nahi baldin badugu, Oian Ederren zer dagoen begiratzen dugu. Bestaldetik, aipatuko nuke proiektuen faktoriari izan dela, gaur egun hemen Oian Ederren dauden hainbat ziklo, hainbat proiektu, hainbat ekintza seguramente ez lirateke existituko Oian Eder izan ez balitz. Guretzat ere lan gune, lantoki izan da, hori batean hemen daukagu bulegoa, baina bulegoa izateaz gain, gure proiektuak aurrera emateko leku egoki bat ere topatu dugu Oian Ederren.
Gainera, Oian Ederrek daukan bertuteetako bat da, egiten dituen gauza asko elkarlanean egiten dituela, ez? Hainbat entitaterekin. Nik gogoan dut adibidez, alearekin batera Oian Ederrek egiten zituen solasalean elkarrizketa saioak, ez? Bertan izan dira Jose Ibarretxe lehendakari ohia, Garbiñe Biurrun, kirolariak, idazleak, denetariko pertsonak, ez? Eta denetariko publikoa ere erakartzeko gai izan da urte luzez ekimen hori. Hori da hurrengo erronka, ez? Berez, benetan, Euskararen etxea eraikitzearen edo Gasteiz antzoki hori eraikitzearen beharra. Eta Oian Ederren urte hauetako ibilbideak argi utzi duena beharrezkoa dela Gasteizerako. Oian Ederrek egiten duen lana hori ez da bakarrik eskertzekoa, baita ere da beharrezkoa. Gasteizen behar dugu olako espazio bat eta olako ekimen bat. Gainera, lanari ilusioa, irudimena, maitasuna ipini bazaizkio, orduan emaitzak oso izugarriak dira. Eskerrik asko egiten ari zarete lan guztiagatik Oian Ederrekoi eta segi aurrera erronka berriekin, leku aldaketekin eta datorren guztiarekin behar zaituzte.